Eraztun bakarra dago guztia gobernatzeko, baina hemen zortzi datu jakingarri. J.R.R. Tolkienek idatzi zuen Eraztunen jauna 1937 eta 1949 bitartean, baina 1954 argitaratu zen. Lehenago, Hobita idatzi zuen umeentzako liburu gisa. Frodo Zorrozabal Hobitaren historioa kontatzen du Eraztun bakarra suntzitzeko ahaleginetan Sauronek dena suntzitu aurretik. Hiru liburutan banatuta dago, Eraztunaren elkartea, Bidorreak eta Erregearen itzulera. Tolkienek bi hizkuntza oso asmatu zituen libururako, Kenia eta Sindarin, elfoen hizkuntza. Irratirako lehen egokitzapena BBC-ek egin zuen 1955. Kubrick saiatu zen film bat egiten The Beatles taldeko kideekin, John Lennon zen Gollumena egitekoa. Adaptaziorik ezagunena Peter Jacksonek egindakoa da. Hiru filmeek 17 Oscar sari lortu zituzten.